Seiek honetan PBL bat aurkeztu gaitxue, bertan piesen sailkapenerako zinta garraiatzaile bi daukozen maketa bat diseinati askatu gaitxue. Hasieran izan zen pixkat diseinu zati bat, montaje mekanikoa, indeuna izan da diseinu hori aurrera eraman, inprimitu pieza batzuk. Politxa ez, ezagutzea beste jende batzuk eta balixogarria da, azkenien ikasitxako guztia teorikoki ikasten duzuna, praktikan jartzea ez, eta gero bizitza errealeko arazoak planteatzea.